sortu zan hor Karbureibarren greba bat beko langileek pultsatuta, tailerreko langileek pultsatuta zeri bulegoan egoan, ez da? Eta turintzen kasualitatez. Egin zuten asamblea bat, aiba, hemen zeuzer badago. Orduan, bulegoan etxegoan inor horretan implikatuta, eta nire partez, nik hortori perezoso, planta horitzen asamblea da horretan, hasi nintzen berba egiten, eta beste bat gehiago greba eta kitxo. Eta gero, nire laguna, horre bulegoan zegoen Zubero, horrek ere hartu eban erabaki bardila, eta sumatu zan, eta gubizok, eta beko tailerreko langileek aurrera eraman da, egin duen oso greba gogorra, bete goginen, gure aldarrikapen taula gainean ipintzeko eta zeo zer lortzeko dena, ez lortzen, ez da baina. Lortu zenuten? Bai, azkeri ere negoziazio bateaz amaitu zan greba, orduan ez ozen goskuen. Jara erogatzen onduz, eta bai.